Agian gona hori mutxegia da, edo zuen lagunik niri borrotu naute. Joaten bazara haiekin bakarrik sentitzen naiz. Utzi zure mugikorra ikusten. Zer izan da zure mugikorrean eskutatzen? Ez zait gustatzen zuri bakarrik festara joatea. Niretzat ez bazara inoetzat izango zara. Tratutxaren hasieran 1000 modutan etor daitezke. 1000 modu daude zu isolatzeko, zure gustuak alde batera uzteko, haren santaia emozionalean erortzeko, indarkeria matxisten zurrunbiloan sartzeko eta guztiak ikusezinak izan daitezke. Gizon batek bere bikotekidea heltzen duenean auzokiak izaten dute, pertsona ara zirudien, eta bai, agian ara zirudien, izan ere genero indarkeria ez da beti ikusten. Ez da beti begi more bat. Tratutxar emaila ez da zertan gizon bortitza izan behar, ez da inguruko guztiekin aldakorra ere. Tratutxar emailak edonork izan daiteke, ez dago tratutxar emailek prototipotik, eta biktima ere. Eta bai, guztiok pentsatzen dugu guri ezaigula gertatuko. Ez garela gu izango hurrengo goizean abestietan agertuko garenak. Hori, haulenei gertatzen zaielako, iaia beraiek bilatzen dutelako. Baina zu, ni, zure laguna edo autobusean alboan esertzen zaizun neska genero indarkeria jasatzen ari izan daiteke. Izan ere, guztiok bizi izan dugu kontrol edo abusuren bat noizbait. Si. Espainian, emakumeen erdiak noizbait bere bizitzan indarkeria matxista jasan du. Asko dira abusu egoerak bizi izan dituztenak, eta denborarekin ohartu dira esperientzia haiek izen bat dutela, eta ez direla bakarrak. Ja. Txikitatik emakumeen kontrako indarkeria gure egunerokoaren parte da. Etzera itzultzeak biltzak eskuan, atzean pausoak entzutean urruri jartzea. Norbait azkar pasatzen desiratu, atarian sartu aurretik ingurura begiratu. Azkar iztea eta atea itxita dagoenean arnaza sakon hartzea. Zure lagunak taldeko mezua bidali arte esnatuta egotea, eta zain egotea, badakizulako litekeena dela mezua inoiz ez heltzea. Eta oraindik badago galdetzen duenik, zergatik den garrantzitsua. Zergatik atatzen garen kalera, zergatik kontatzen ditugun gure esperientzak. Garrantzitsua da, agian norbaitek gure artean bere burua islatu ikusiko duelako, eta ulertuko duelako irtera badagoela. Ez dagoela bakarrik. Azke ganera eta ez dugula nahi gehiago falta dadin. Azke bizi nahi dugu.